Gu, Amaia, eta Nerea gara, eta aktoresak gara, ipuin kontalariak. eta klaunak. Nesi nintzen oholtzeak zapaltzen, arrasate musikaleko bibanakin abesten. Eta gero, klaun kurso bat Virginia Imazekin. Eta han, sekulako bidaia izan zen. Eta berak, berarekin lanian geratzeko aukera eman sostan. Eta handik aurrera ere, umoreakin kontaktua eukidot, zinintzen kursotan, aditua den jende askokin. Gehien bat, Noiulari klaun taldearekin izan zen nire hasiera eta hor egon nintzen urte batzuk eta hor bai sormen lanak egin ginuan. Lehetako antzerkia pasinua da bizitza bera. Sartu jatan gusanilloa oso txikitan. Hasi nintzen oso gustora Eibarko talde amaterrean, Kilikolorekin, gero Gasteiza jo nintzen, Gasteizko TAE ikasi nuen, bertako jendeakin gauzak sortzen, eta gero, klaunakin ere, nengoen hor pikatua, eta jo nintzen Erik de Bonten eskolara, Ibizara, eta hor hasi nintzen nire taldea sortzen, beste bin eskarekin, Zurrumurru antzerki taldea. Eta beste konpainia batentzako lanean ere, Erralonarentzako lanean. Urte horiek eta gero, joan nintzen ikastera Berlin eta Londresera. Nire lehenengo pieza potentea izan zen klaustrofobia mendian, ni bakarrik, klauna, helduentzat, eta gero sortu genituen Zurrumurrun Batxika eta Txinparta, Payaso piezak edo Arkakusoaren zirkoa. Han dado la vuelta al mundo, han estado en Panamá, México, Moscú, Costa Rica, Italia y Somalia. Tarriaren lalonakin, Exodorekin adibidez, Malasiara, Frantziara, Belgikara, horrekin asko bidaiatu genuen. Eta Sialukar txikiaren bidaia ere oso polita izan zen, ze Pablo Ibarluzeak zuzendu zuen, eta gero orain jende ezberdinakin. Laurentzi Produccionesekin El Hermano de Sancho, Lekin Animacionesekin El Traje del Emperador. Eta gero beste eskolako lankide batekin Adela y Martirio, La Casa Bernarda Albako azkenengo estena da. Eta gero ere hasi naiz apur bat, Zurrunka teatrokin, traperuekin, lan hori kanpotik laguntza. El reencuentro sortu zen Eduardo Viladesek bialbizialako mezu bat, uda batian, bera idazlea zen Eduardo Vilades. Eta gero Imanol Espinazo zuzendari bezala. Komedia azida, teksto asko eta hori egin gabekoa nintzen. Eta kasu nintzen horrekin, puri, horren putila izan jabe. Pieza hau doa, bi emakume, bi atxo, botatzen dira kristonak bata bestiari, pin, pan, pin, pan, pin, pan. Aurpegira gauza bat esaten dozu, baina atzetik. Egin duan euskeraratu, baina euskeraratu genduan ez da gure euskeran. Bergara Ibar, berriz topatzean biakatu zen, eta euskerazko pieza honenaren saria jaso genuen Urretxuko antzerki lehiaketan. Barrotik lehortzen hastia, zu izan da berekoa gara. Bitxu esaren urtizan, no? Ez entzunaren aizut. Neri asko gustatzen jat Nereakin lan eitea, ze asko ikasi dut berarekin. Hori bat, gero putia, ni naiz. Eta Amaiarekin ere oso gustora. Oso gustora. Opari bada. Opari bada. Pitxik! El hospital y la cárcel, la iglesia y el cementerio.